Ongi etorri Teknopolisera, bai, eta ongi etorri zientzia azokara. Zer den zientzia azoka bat? Labur-labur, gazteek urtean zehar ikastetxetan lando dituzten zientzia proiektuak aurkezteko azoka berezi bat. Nork daki, etorkizuneko zientzia egingo duten ikertzaileak Elhuyarrek antolatzen duen ekimen honetatik irtengo dira agian. Hau Kasiopea konstelazioa da. Bai, orduan bolatxoak itzarrak dira. Korronte horretan daun erresistentziaren arabera jakiten duzue edo sabarra den edo limoia edo limoia patata bat. Egin duguna da negutegi domotizatu bat, eta bazkinan da gure eskolako negutegia bat hamar eskalan, eta egin dugu ba, gero proposamen bezala gure eskolan aplikatzeko hau. Behar bada ondorengo erreportajekoa bezalako gaiak ikertuko dituzte. Alegia, zer gertatzen da euria egiten duenean gainazaletan pilatutako kutsatzailekin. Gero, azokara bueltatuko gara postuetan eskaintzen dutena ezagutzera. Euriak garbitu egiten duela esan ohi da. Eta hala da, izan ere atmosferako zikinkeria eramaten du. Horregatik zikindu gaitzake zaparrada batek. Euriurak ez du bakarrik airea garbitzen. Hirietako gainazaletan pilatutako partikulak, hautsa deitzen diogun hori ere, eramaten du. Eta nora joaten dira partikula horiek? Estolderia sarera, eta ondoren, erreka eta itsasoetara, normalean inolako tratamendurik jaso gabe. Donostiako udaltzaingoaren automobil parkea Igara auzoan dago, eta hemen euriurari buruzko ikerketa bat egiteko bildu ziren Euskal Herriko Unibertsitateko Landare Biologia eta Ekologia taldeko ikertzaileak eta Donostiako suhiltzaileen talde bat. Bai, nahi dugu ikustea, hirigunetan sortzen den kutsadura, ba, erreketara nola sartzen den. Hemen lantzen duguna da, ba, gainazal iragazkaitzetan pilatzen dena. Ba, azera, espaloi, errepide, leku idan pilatzen den kutsatzaile horiek, izan daitezkela, ba, kotxe eta tiratozenak, edo hainbat kimiko ezberdin, ba, horiek errekara sartzen denean, ba, sortzen duten eragina aztertzea da. Erbira. Leku eta momentu jakin batean zenbat euri ari duen jakitea zaila denez, suhiltzaileen laguntzarekin simulakro bat egin zuten. Modu horretan, ikerketa parametro guztiak kontrolatuta zituzten. Suhiltzaileek teilatu eta lurrak busti zituzten, eta ikertzaileek zaparradaren momentu ezberdinetan ura jaso zuten, eurite baten ondoren estolderia sarera iristen den urak eramaten dituen kutsatzaileen kontzentrazioa ezagutu eta haren inpaktua neurtzeko asmoz. Egiten duguna da honen bitartez, ba, bueno, izan da nolabait erregulatu edo neurtu guk nahi genuen ur kantitate bat, ba, jakiteko zenbat kontzentraziotan eta zenbateraino diluituta egongo diren kutsatzaile horiek gure laginetan. Zitipol ikerketa proiektu Europarraren barruan egin zuten entsegua. Donostiako Igara auzoko laginketa aparte, Morlan auzoan eta Alde Zaharrean ere egin zituzten azterketak. Hiritarrek harriduraz segitu zuten suhiltzaile eta ikertzaileen lana,
batez ere, ikusita euriuraren azterketa egiteko zorua urez garbitu zutela, non eta Donostia euritsuan. Erretenak, ustubideak, estoldak, euriurak bide ezberdinak aurkitzen ditu naturara itzultzeko. Iragazkirik gabe egiten du, fatxadetan eta eraguztietako azaleretan labainduz, eta hiriguneetan lurrazpian kanalizatzen da. Estolderia sistema hodien sare bat da, euriurak eta hondakinurak bildu eta garraiatzen dituena. Antzinako auzoetan sare bateratu bat dago. Bertan, hiriko isurketak saneamendu urekin batzen dira, araztegietara bideratu eta tratatu egiten dira. Eremu berrietan sare bereiziak eraikitzen dira. Batetik, euriurak ustubideetan biltzen dira, eta ibaiadarren ibilgura edo itsasora bideratzen dira. Bestetik, araztegietara doazen saneamenduko uren sarea dago. Euriura ez denez tratatzen, sare bereizien sistema horrek ez du eragozten kutsatzaileak akuiferoetara iristea. Europako Ingurumen Agentziaren arabera, ibaietako, lakuetako eta gisakoetako uren 128 kutsatuta daude. Ur sistema bateratuetan eurite handiak gertatzen direnean sortzen da arriskua. Gainezka egin eta hiria urak hartu ez dezan, ustu egiten dira, eta urak kutsatzaile mota guztiak berekin eramaten ditu. Ekaitz deposituak dira erremedioa. Araztegietarako bidea erregulatzeko, lurpeko depositu horiek lehen euri urak biltzen dituzte, kutsagarrienak hain zuzen. Europako hiri batzuetan euri uren kutsadura murrizteko irtenbideak ikertzen ari dira. Adibidez, Donostiako hainbat auzotako euri uren irteeretan, iragazte sistemak instalatu dira, kutsatzaile solido esekiak dekantazio bidez atxikitzeko. Citipol proiektu europarrak, hiriek uraren zikloan duten eragina aztertu zuen, eta kasu azterketak Gipuzkoan ez ezik, Katalunian ere egin zituzten. Donostia, Usurbil, Girona eta Viladakan sirietan izan ziren lanean ikertzaileak. Gipuzkoarekin alderatuz, euriegun gutxiago izaten da Gironan, eta kutsatzaileak denbora gehiagoz pilatzen dira hiriko gainazaletan. Beraz, pentsa daiteke, euria egiten duenean erreketara iristen den kutsatzaile kontzentrazioa handiagoa izango dela. Bi eskualdeen konparaketak, kutsatzaile kontzentrazioak ekosisteman izan dezakeen eragina ikertzeko aukera eman du. Zaparrada baten ondoren, estolderia sarera iristen diren lehen urak bildu zituzten Gironan. Laginketa aparatuak euriuren sareko hainbat puntutan instalatu ziren. Laginak denbora tarte desberdinetan bildu zituzten, kutsatzaile kontzentrazioak denborarekin aldaketarik ba ote zuen ikusteko. Laginketa aparatuak guk programatu dezakegu, eta ura pasatzen denean aktibatu egiten da, eta orduan hasten da laginak hartzen. Katalunia eskualdean, Mediterraneoko arroan, lehortea jasaten ari garela kontuan hartuta, bi euri jasa biltzea lortu dugu. Laginketa puntutik gertu, estolderia saretik Güell ibaira isurtzen dira euriurak. Ibaiko gune horretan ekotoksikotasun saiakuntza bat egin zuten. Euriurak alga eta ornogabeen azkundean eta oro har ekosistemaren funtzionamenduan izan dezaketen eragina ezagutzeko. Substratu artifiziala sortu dugu eta laginak aztertu egingo dira. Oraingoz biofilma kolonizatzen ari da. Gipuzkoan
Gipuzkoan eta Gironan bildutako ur laginen analisi kimikoak Kataluniako uraren ikerketarako institutuan egin zituzten. Emaitzek erakutsi dute euriurak gure gizarteak erabiltzen dituen konposatu eta metal asko eta asko dituela. Guztira 150 kutsatzaile detektatu zituzten, industriako kutsatzaileak, farmazeutikoak, pestizidak zein metalak. La mayoría viene de tráfico de coches. Gehienak autoen trafikotik eta gurpilen higaduratik datoz. Después son compuestos, por ejemplo, de pestizidas que se utilizan. Hiriko lorategietan erabilitako pestizida eta intsektizidak ere badaude. También drogas veterinarias, fármacos veterinarios, por ejemplo, porque nuestro baita albaitaritzako drogak eta botikak ere. Hace necesidades y al final se detectan también fármacos veterinarios. Bi eskualdeetan antzeko kutsatzaileak aurkitu zituzten eta kontzentrazio handienak zaparra den hasierako momentuan neurtu zituzten. Hala ere, uretan diluitzen direnez ez zituzten kezkagarritzat jo. Ikertzen segitu beharko dela uste dute zientzialariek, kutsatzaileen jarioa etengabea delako eta ez delako kutsatzaile kombinazioaren eragina ezagutzen. Todas superficies en una ciudad. Hirietako gainazal guztiak, horma guztiak pintatuta daude. Muchos materiales nuevos que son eta orain material berri asko dago. Suaren aurkako babeserakoek esate baterako konposatu perfloratuak dituzte eta frogatuta dago uretako ingurumenean ondorio negatiboak izan ditzaketela. Está demostrado que pueden tener efectos negativos. Kutsatzaile industrialak, botiken hondakinak, nikotinaren deribatuak, higiene pertsonaleko produktuen deribatuak, pestizidak, metalak, euri uretako kutsatzaileen zerrenda luzea da. Citipol proiektuan egitako laginketetan topatu direnen artean, Europako uraren zuzentarauaren arabera, 20 urte baino lehen eliminatu behar diren sustantziak daude. Metalen artean, nikela, peruna, merkurioa eta kadmioa. Herbizidetan, diurona eta isoproturona. Eta antrazeno eta fluoranteno hidrokarburo poliziklikoak. Gainera detektatu dute, euri zaparradaren hasieran, zink eta kobre kontzentrazioak maximoa gainditzen duela. Euriak ukitzen duen gainazalaren arabera, kutsatzaileak aldatu egiten dira. Baita kontzentrazioa ere. Adibidez, teilatuetan batutako uretan, beste lekuetan baino zink kontzentrazio altuagoak aurkitu dira. Aldiz, burdin eta aluminio kontzentrazio baxuagoak. Ikertzaileek ezusteak ere izan dituzte. Ez baitute kutsatzaileek kontzentrazio alde nabarmenik neurtu, industrialdeetako eta bizitegi auzoetako laginen artean. Euriurak ibai eta erreketara isurtzen dira, bertan diluitu eta ondorioz, kutsatzaileen kontzentrazioak behera egiten du. Baina horrek ez du esan nahi arriskutsuak ez direnik, etengabe iristen baitira inguru girora, eta haien arteko nahasketek eragina izan dezakete. Estokolmeko Unibertsitateak eta Zurikeko Eskola Politekniko Federalak egindako ikerketa baten arabera, euriura kutsatua dago mundu osoan, eta ez da segurua gizakontsumorako. Artikotik Antartikara, euriurak konposatu kimikoz kutsatuta daude. Iraunkorrak dira eta atmosferan zehar hedatzen dira. Substantzia horietako asko pertsonok sortu ditugu. Esaterako, polifluoroalkilatuak eta perfluoroalkilatuak, edozein tokitan aurki daitezke, eta betirako produktu kimikoak direla esaten zaie. Baina zer gertatzen da hirietatik kanpora? Hori ere ikertu nahi izan zuten Citipol ikerketa egitasmoko ikertzaileek. Usurbileko lurrak zeharkatzen ditu errekasto honek.
Landagune honetan euri urek izan dezaketen inpaktua aztertu zuten eta hiriguneetako emaitzekin alderatu. Bi eremuen arteko konparazioak hiriek ekosisteman duten eragina aztertzeko aukera eman du. Proiektuak eremu desberdinak bilatzea planteatzen du, batzuk landatarrak, beste batzuk bizitegi guneak, beste batzuk industriala eta hirikoa nahastuta dutenak, eta horrekin guztiarekin sartzen diren materialen irudi nahiko osatu batekin. Ornogabeak erabili zituzten bioadierazle moduan, kutsatzaileekiko sentikorrak direlako. Kutsatzaileek estresa eragiten diete eta ez dira behar bezala azten edo hil egiten dira. Azkenian ornogabe bakoitza sentikorra da inguruneko aldagai batzuei eta kutsatzaileen aurrean sentikorrak dien ornogabeak desagertuko dira eta aldiz kutsatzaile horiek ez dauden eremutan agertzea espero dugu. Orduan horiek laginduta jakin dezakegu ze egoeratan dagoen erreka nolabait. Landalanak laborategiko saiakuntzekin osatu zituzten eta ikusi zuten ibaietako hosto naturalez elikatzen diren ornogabeek hirietako orbelez elikatzen direnek baino biziraupen handiagoa dutela. Hala ere, etzen ondorioetan eredu argirik ikusi eta ikertzen segitzea ezinbestekotzat jo zuten. Vamos avanzando en el conocimiento. Ezagutzan aurrera egiten ari gara. Gero eta jabetoago gaude kutsatzaileen presiopean gaudela eta gure osasunean eragina izan dezaketela eta baita ekosisteman ere. Citipol ikerketa egitasmoan parte hartu zuten zientzialariak ikerketa egin den hirietako ur eta ingurumen zerbitzuekin harremanetan daude. Izan ere, beren lanak etorkizunean hirietako azpiegituren kudeaketan lagundu dezake. Elhuyarrek antolatzen duen zientzia azokak 12 urte bete ditu aurten. Bilbo izaten ari da egun hauetan azoka nagusiaren lekuko, baina beste lurralde batzuk ere bisitatu ditu azokak bertako ikasleek egindako lana aurkezteko. Kanbon, Ziburun, Iruñean eta Usurbilen izan da zientzia azoka, eta azken honetan 11 ikastetxetako 17 proiektu aurkeztu zituzten. Hau paitziber, aspaldiko ez, egunero ia ikusten dut bulegoan ez da. Bulegoan bai. Lehenengo eta bain, beti emozionatu egiten naiz, ez, ikusten ditu danean gazteek duten fundamentua. Bai, dedikazio izugarria eman dute urtean zehar. Asko sinisten dute, proiektu danek dakate beraien herriarekin zer ikusia edo jasangarritasuna edo mundua hobetzeko edo bestela kuriosidade bat erantzuteko irrika. Eta bueno, gaur Usurbilen gaude, eta ez gaude Bilbon. Esan daiteke sukurtxalak zabaltzen joan zaretela, ez da? Zabaltzen joan dela zientzia azoka, eta hori arrakastaren seinale da, ez froga da, ez da? Bai, berez azoka Euskal Herriko gazte guztiei zuzenduta dago. Eta orduan, Bilbon egiten dugu azkenengoa, eta
eta Gipuzkoan bigarren urtea da ja Gipuzkoako azoka antolatzen duguna. Nolabait ere, pues herrira gehiago hurbiltzeko, gazte bebai ba etxetik hurbilago azoka bat izateko. Eta bueno, urratxe desberdinak, lehenengo igual ikastetxan aurkeztu dute proiektua, gero Gipuzkoako azokan aurkeztu dute, gero Bilbokoan eta gero Euskalo igual Italia edo Portugalera joango diren horren proiektuak defendatzera. Hau, ez golantzko joera da, ez da, hasierako ideiak funtzionatzen duela, erakusten duenek, ez da, ideia ona zela. Beira, esango dizut, azken hamar urtetan boskoitztu dugu parte hartzea. Bai, ikastetxe kopuruan, bai gazte kopuruan, neskak gaur bi eren dira mutilekin konparatuta eta garrantzitsua da hori gainera emakumen artean zientzia sustatzea. Duguna da neutegi domotizatu bat eta hemen barruan ditugu daukagu ezetasun sentsore bat sartzen dugula landaretan eta egin duguna da aplikazio bat non balore horiek ematen baute 700 baino altuagoa aktibatzen da pompa, zik ematen dio seinale arreleari eta izten da eta hemen dagoen pompa aktibatzen da eta azten da martxan. Eta bazkenan da gure eskolako negutegia 1-10 eskalan eta egin dugu ba, gero proposamen bezala gure eskolan aplikatzeko hau. Hau Kasiopea konstelazioa da. Aha. Bai, orduan bolatxoak itzarrak dira. Ah, zer duzu hemen salgai? Bueno, hemen salgai duguna izan da perspektiba lantzea, porque gu zeruan eta konstelazioak ikusten ditugunean, bideko moduan ikusten ditugu. Aha. Baina berez, izar bakoitzak distantzia bat du lurrekiko, eta pixka bat hori lan duen dugu. Eta gero ere, Kasiopea kasuan, izar guztiak txuriak dira, eta hori esan nahi du gazteak, eta energi beteta daudela. Aha. Gero ere, Kasiopea, konstelazioa, iparralderantz oso gertu dago, eta asko erabiltzen da orientatzeko, eta hori. Oso interesgarria. Gogoratu ezagun zein den zientzia zokaren funtsa, ez da, proiektuak garatu bai, baina inguru babestu batean, ez da? Bai, berez ideia ikastetxean ikasleek dakate, ze proiektu egingo duten. Baina gero horren baitan guk lankidetzak ditugu unibertsitate guztiekin, eta esan behar da voluntarioak direla ikertzaileak, orduan, bueno, ba, ikertzaileek ematen dute izena, baina prest gaztei laguntzeko, eta gutxienez bisita bat unibertsitatean egin dute gazteek. Eta hor partekatu dute ikertzailearekin ba, proiektua bera, feedbacka jasotzeko, eta baita ba, ikusteko ze pertsona dauden ikerketan, normalak direla, ni bai izan daitekela alako bat. Inspiratzailea eta gertutasun hori, nolabait estereotipoak ere austea, ze badago uste hori oraindik ere zientzia nolabait pertsona argientzat oso jakintzu eta gizonezko seguramente entzatala, eta bueno, hori dan apurtu nahian, ba bizita hauekin asko gerturatzen zaio zientzia. Elikagai detektor da gure taldeak gauzatu duen proiektua, eta azkenean ez gaitasun bisuela daukaten pertsonentzat, ikusmen murrizta daukaten pertsonentzat, modu bat detektatzeko ze fruta dan, fruta bakoitzak dauka erresistentzia bat dana bere bakarrik propioa dana, eta arduan korronte elektriko txiki bat sortuz bi kable hauen artean, eta korronte horretan daun erresistentziaren arabera jakiten duzue edo sabarra den, edo limoia edo patata bat den. Ba, hasieran gure proiektua zen antzutasunari buruz, baina gero kontura eginen ba, antzutasuna eragiten diola ba, beste konposatu kimiko batzuk. Jarri genituen ipuntu bako ezen hiru landare eta honekin neurtu genituen. Aha, eta zer neurtzen duzu honekin? Honek lehurtzen ditu PM2,5 partikulak, PM10, partikulen kopuru orokorra, formaleidok eta CO2. Hortaz,
antzutasuna ikertu duzue, landareak sentsore gisa erabiliz, eta girearen kutsadura neurtuz. Bai. Eta emaitza da? Emaitza, bueno, ba, ikusi daiteke pixkat denetatik daula, baina adibidez gure hipotesia zan, igual, hemen daula industria asko eta errepide asko darela, ba, jurra izango zala, eta gure hipotesia baiaztatu da oso gauza txarrak. Ainhoa, aitortuko dizut pixkat, konplexu puntua sartzen zaidala gazte hauen gaitasuna ikusita, ez da? Jakin mina, proiektua garatzeko izan duten fundamentua itzaintetzen zait, bai, bai, ez da? Harrigarria da. Hori da, hasian askotan pentsatzen dugu ez, bai, ikasleak, edo ez dakit nahiko alferrak, edo lanerako ez dela oso motibatuta egoten. Horrelako proiektuetan ikusten da zerbait interesatzen zaienean, edo ikusten dutenean zerbait, ez dakit. Egunerokotasunarekin baliagarria dela edo ba, buru belarri sartzen direla lanean eta implikatzen dira, bai, bai. Irakaselaren papera zer izaten da, akuilu lana egitea edo eustea, bueno, ez ideia gehiek dituztelako. Ba, denetarik, ez, batzuetan ideiak ere izaten dira, ez direnak egingarriak, eta horrelako horrelako kasuetan, ba, pixka bat, bueno, azaldu behar zaie, ba, izan behar dela zerbait, egingarria, gure esku dagoena, adinaren esku dagoena, ordan pixka bat. Bueno, baina zientziak ere badu ametxe hori da, bai, bai, eta, zati bat, bai, edo, hori da, pixka bat, baina bai, pixka bat bideratuta, edo agian beraien ideiatik, ba, pixka bat moldatuta, ba, ideia hori alde neurrian, ba, aurrera eramatea. Bai. No, osando bai, no, eskerrik asko. Batzuei. Artilea bota egiten da, normalean, ez da? Bai. Zuek beste bizitza berri bat, bai. Eman nahi dio, zuek edo hori ikertu duz, bai. Ez da, nola? Bueno, pues esantzun bezala gaur egun ez da nezera bintzen, haitu geha formula ezberdinekin probatzen beste gauza bizi bat emateko. Igeltxoa dago, bai, ez da? Nahaztu duzu igeltxoa artile kopuru ezberdinekin. Bai. Eta hemen, pues ikustezu, bai, hau pixa gaizkara zan, ze ez egon ondo nahaztu da, tardun errexago puskatzen. Aha, horrek artile asko bai. Du, euneko laurogeita zei. Bai, eta ikusta, pues, hemen ez daunez ez errez, puskatzen dala, eta honek aguantatzen du bakarrik egun da hogei. Eta, kilo? Bai, eta honek aguanta baldo 240 doble aguantatzeo, ze azkenen artilek indarra emate jo eta ez da puskatzen, bakarrik grietak gehitzege, ze barrun azkenen artila dauta ez da puskatzen. Artila hemen dugu, egitura ikusteko, eta atentzia eman didana da, nola egiten dituzuen, ez? Probak, ez? Erresistentzia probak, ikusten duzue? Nik hasieran esan dut, etorkizuneko ikertzariak, zientzialariak, behar bada hemendik irtengo direla. Zergatik ez, eh? Hombre, urte hauetan ere baditugu ikasle batzuk hainbat azokatan egon direnak gurekin, eta gaur egun ja zientzia ikasketak eta zientzia profesiotan dabiltzanak. Eta badakigu euren berri, eta batzuk ebaluatzaile eta voluntario dira gurekin ere. Etzen zientzialari esaten zuena, baina funtziona, Bai. Funtzionatzen du. Bai. Eskerrik asko Itzibe. Eskerrik asko. Bukatu dugu, zientziaren etorkizuna bermatuta dago. Azokak datorren urtean bueltatuko dira, eta guk datorren astean zabalduko dugu berriro gure saltokia. Ordura arte, agur!